Bai, gaurko bigarrengo platerean konserbak erabiliko ditugu, ezta? Bai, bueno, zulanan behintzat kontserba asko daude. Lehenengo programan uste de bentreska egin dugu plater txiki bat, baina hain 3 gauzak ekarri ditu plater desberdinak egiteko. Oso ondo. Bai. Osagaiak izango dizkizuet. Gernikako piper berdeak, antxoak ospinetan, tomatea, tipula gorria, Ibarrako piper berdeak, muskuluak eskabetxean eta sardin txikiak. Hasiko gara, bueno, pixka bat nola piparra pixkat egosi behar ditugu, bueno, oliokin sartagian, hoi aurrena... Bai, salteatu, ezta? Bai, salteatu pixka Oliotan, bat. hori da. Egin behar duguna da, kontutan izan behar dugu, piparra mozterakoan seitun oxidatu egiten dira, así que moztu eta hain egin behar da. Bestela beltza jartzen dira. Olio pixka bat. Bai. Hori da. Eta plateran politago gelditzeko erditik moztu. Hori da. Gogoratu guztioi, Tolosan, Solana tabernan, hori da. Han bertan, publikoa bezeroen aurrean egiten duela lana, eta antxen ikusteko aukera, Sonia bertan lanian, eta zuek aukeratu konserbak, eta berak esan, hau nola jango dugu, idei emango dizue, eta listo. Ikusi jaz, zuzenian jan. Bai. Momentu da. Bueno, erabiliko ditugu 12 gutxi gora bera, nahiko arrazio bate egiteko. Bai. Eta bueno, hain berotzen danean, seitun berotzen da. Bai, zeto zituan. Botako ditugu. Hori da. Gazpizka batekin. Hau mintzen salteatu, ezta? Bai. Hori Eta da. bitartean, Bai. Sardin txikiak, ezta? bai, jarriko ditugu platera. Hori da. Jokatu behar dugu nola plater errezadia, jokatu behar dugu pixka bat, pixka polita jartzea. Hori da. Bale? Bai. Orduan, erabiliko... Bai, begillakin jateko aukera, koloriak erabili. Ui. Así que ingo duguna da, plater beltza aukeratu, zatikan... Bai, kontraste hori ikusten zatikan, ezta? Hori da. Bai, hemendikan. Sardinak oso daude, ezta? Buruak kenduta eta ezurrare badute barruan. Bai, normalean kontserbatan, bai. Eta nola izaten da? Lata bat eskatzen bani bada, lata osua jamar da? Bai, lata osua, bai. Hori da. Hori da. Gu funtzionatzen dugu horrela, bestela, eske eukiko genuke ez dakitzen bat lata irikita. Hori da, bai. Hauek plater oso erraza eta oso adia. Zuzenean ipintzen dituzu hemen Bai, plater gainean. zuzenean. Normalen solanan lan egiten dugu hemen ikusten da bezala. Igual. Horregatik antzu da kasu soltura hitz egiteko hori nabarmentzen da, Así que hau ja daukagu, orduan banatuko ditugu hemendikan. Bai, zaudela sukalde barruan lanian baizikan. Kontaktuan mostrore atzien zaude, kontaktu... Bezerokin kontaktuan, bai. Nik normalean iai gehienetan komandakatzen ditut, berarekin hitzein, orduan segun zer daukat, porque igual, gero ja... Bai, lagundu erabakiak hartzen, eta animatu, eta horrela, bai, zatikan, izaten da jendea seitun nahi duna zer eskatu, eta bestela, bazu jarri, gehienetan ni jartzen dut nahi dutena. Hoi, suertea daukat, Bai, konfiantza ematen diozu, eta listo. Bai, gatz pixka bat. Ondo tantolarekin duko dio, horrelaxen. Eta hau izango litzake lehen da bizikoa, ezta? Bai, hau lehen da bizikoa. Kotoria. Vale. Lehen da bizikoa, hauan bigarrena. Bai. Oain bigarrena... Zartai erabiliko dugu baita ere? Ez, kenduko dugu. Hori da. Hemen. Bigarrengo platerian, muskuliak erabiliko ditugu? Ez, bokeroiak aurrena. Hori da, mantxuak. Bai. Aurrena binagreta txiki bat egingo dugu, tipula hartzen, baina pixka bat, bakarrikan. Hori da, bai. Txiki nindar.
normalen tipula mora balin badao, Bai. nei zaporez horrela gordini jateko asko gustatzen Bai. zait, eta gainea kolorea ematen dio Kolorea, platere. bai, bisitasun ematen du, Bai, ezta? oso. Hori da. Eta piper berdea. Hau bai Gernikako piperra irabiliko dugu. Hori da. Hementxe mahai gainean ditugu bai Barrakoa eta bai Gernikakoak, ezta? Bai, oain Bizkaia eta Gipuzkoa hementxen pila bat egin da. bai, txikituta. Bai. Patata hola falta dugu arabatarrak pixka Ah, gogoan bai. izateko, baina bueno, guk arabatarrak ere beti gogoan, Bueno, hain trufa ez da hasi. Ez da zi. Abendun hasi behar da, osea, Hori da. ni ebai trufa erabiltzen Erabiltzen dut duzu, ezta? solanan, bai. Hori da. Gogoratzen naiz behin egin zuen nuela ontxoak eta zizauriakin egin zenuen salteatu da. Pixka trufa beltza jarri Ah, ezkore, bai. zoragarria. Bueno, hain trufa badao, baina hain dagoen trufa ba ez Bai, du ez da inzaboretzua Bai. eta bai. olio pixka bat. Hori azaroan da olaxen azitzen da, ezta? Bai, normalen abendun. Abendun. Gero maduratzen du pixka bat, hasieran berde pixka dao eta ez Bai, heldu egin behar dauka du, usain hori da. asko. Ni gustatzen zait normalen. Punto optikmo dauka egu berritan. Ah, beira. Egu berritan. Hori da. Momentu aproposa Ikusten horixe duzue, jateko. pixka Bai. bat, razio bat iteko. Hori da. Eta oain bakarrik, hauek hartu, eskokin, forma hau ematen diot. Hori da, bai. Batzuk kanpoa danak berdin egiten diozu, Bai. bai. Hori da, azala ikusteko moduan, ezta? Bai, nei gustatzen Bai. zait. Bueno, bokeroi hau gainea Bai, oso antxua. ona da, Oso ona, bai. Ondo lortuta da, koloria txurtuta, Bai, ezta? bai. Hori hemen egin izan ditugu zuzenean baita ere, eta zan urotzetan lehen bailen sartu, odolak entzeko, eta hor lortzen da askotan txuritasuna. Bai. Hauek lodia dia, punto ona daukate, zatikan ez daukate ospin puntua oltua. Hori da, bueno, gogoratu baita ere, gogoratu zuri batez ere, gaur, azte guztien hementxe nahi geha lanian, jota Bai. fuego, baina ez da lehen da bizuko aldia elkarrekin lan egiten. dugu, Ah, bai. Gogoratzen naiz parte hartu ginen, emakume bezala, Bai. ekitaldi bat izan zen, nola da? Xokukin. Kukan Mira, fashion. Hau, bai, oi, kukan fashion, barkatu, ekitaldi bai. egiten ditut, nastu egiten ditu, baina nik Bai. bat egin dut eta bera izan zen kukan fashion. Kukan fashion, Hori da, bai. sukaldia eta moda bilak alkartuta, Bai. Bai, esperientzi polita izan zen, Bai, justo urte hortan emakumeen Hori da. urte Javier hartan- Zarda zehatzen Bai. zuen omenaldia egiten zioten, eta orduan 8 emakume guztien eginala, eta bakoitzak eraman behar genuen pintxo bat, baina aurretik argazki bat eman da, modelo Bai. nola zegoen jantzita, eta gure inspirazioa zen modelo horrekin, Bai, ezta? bueno, goatzen batzea barruko erropa zan. Barruko erropa zan, hori da. Así que gero desfilea imaginatu nola zan. Sexy totala. Sexy totala. Hori da. Bai, bai. Bueno, oain, vinagreta botatzen dugu, gainetikan. Bueno, eta zenek ezan berriz parte hartu bere nila, nintxe milio kalkarrekin. Ja, bai. Hori da. Horretaz ezagutzen gea, bai. Hori da, bai. Ez da azkenengo aldiz ezan, ezta? Eh? Gaur amaituko dugu gure Ja, saioa, baina beste bat arte, zan barko dugu, ez da Hombre. beste saio bat arte. Bueno, Hori da. hau Hau ja. bigarrengoa. Bigarrengoa, Bale, guan hirugarrengoa. eta oain ja, Eta guan muskuluak. bai. Hau oso erresa da. Hori da. Muskuluak, bai, batzuk ireki zaizina besten zerrote dira muskuluak, baina mejilloiak. Hori da, euskaraz muskuluak. Bai. Nintxe ditu ze kolore beharra dakaen, Bai. Vale. Banak ateratzen ditu. Jo, gainea haundi dira. Garrak, Bai, oso onak. Lata okan batezte... Zortzi. 8. Bai. Hauek izateia normalen produktuak, bueno, etxetan, esan dut beste programatan hori behiratu. Egon garri. Bai, lasai. Beti etxetan izaten zian, hauek berberetxoak, Bai. beti latakin. Hori da gauza, lata eukitzia, baina goi ireki ondoren, Ja. toke berezi bat ematia, ezta? Bai.
landu egin behar dira baita ere. Latian goxua dator, baina gero kolore pixkat eman, lagundu, gainera- orkestu. Beiratu, ja bakarrikan plateran ateratzen, ja ematen du beste gauz bat, ez? Hori da, platera behar dotoria. Bai. Oain ingo deuna da, tomate pixka bat, Bai, zatitu eta bota. hori da. Goatzezea, Hau bai, Jack. oso ondo. Hori da. Guango honetan, datorren astean ez dakit, baina aste honetan ben fresko dazkat, tomate mota guztiak. Ia guztiak, Ia. Ia guztiak, badakit pila badaudela. Hori da. Oain, txikitu oso ondo. Horrela, eta jarra. Entak. Gorrillakin kombinatu duzu, ondo Bai. honetan, Hori da. Aurreko egunetan erabilita bezala, gatza, Bai. jerein, nola zan? Jeran. Jeran, Bueno. jeran. Eta hau izango zen hirugarrengoa. Hirugarrengoa. Bira, ze kolore desberdinetakoak, Bai. Hori da, hirurak ze politak. Dastatzen hasitzeko, lehen da bizi egin duguna, bigarrena eta hirugarrena muskuluak, ezta? Bai. Hori da, gure xefaren azken ukituak esan, eta 1, 2 eta 3, dana dastatzeko prest. Zardin txikiak. Ibarrako piperrak erditik ebaki, eta oliotan salteatu. Zardin txikien konserba ireki eta platereratu. Gainean, piper berdeak ipini eta gatz lodia bota. Antxoak. Tipula gorria eta Gernikako piper berdeak txikitu eta oliotan gozatu. Ospinetako antxoak biribilean bildu eta gainetik nahazketa bota. Muskuluak. Muskuluak platereratu. Jak tomatea zati txikitan egin eta muskulu gainean ipini. Jeran gatzarekin gozatu. Sonia, eta nola ez? Dastatzeko, koazen kanpoa. Venga, guazen. Koazen. Giro ona dota. Hementxe, gorritisiletan iseri. Ez dakit nondikan hasi beharko zea. Hasiko naiz zardin txikitatik, bea izan da lehen da bizikoa, eta ez dakit erabaki bat hartzeko orduan. Hori da, hola xenik bat, lehen da bizi zardin txikiak, hori da, gero ospinetako antxuak, eta azkena muskuluak. Oso ondo. Nik uste sabore zehala izango dela, fortiena be izango dela? Bai. Antzeko parezido, ez da? Bueno, antzeko parecido. Hori da, bai. Oso ondo. Aurrena hoi oso Bai, ondo. baina hau zurda guzti, ez da? Sardin txiki hauek, ez da? Horiek bai, normalen dena Bai, gain bitu ze, bai. bai. Biuna. Oain falta dana bakizu zer da, aber jende animatzen dan, eta solana lauean bisitatzen Preparatu zaite, txorien diguten. ikusten gaituena, gero banaka dana bisitatzen Ah, ditu, bai, ondo, bai, ondo, laza, ondo. ikustu zu prepauta egon, latak eta pila bat euki konserva pila bat, eta txorieneko ikusleak, ikusuko zu, nola jungo Bueno, dian. esan beharko dute bai, ez diala dena kontserbak, Hori da. eguneroko, barazkiak ikusi Bai. dezuten bezala, ezakite programa guztiak ikusi dituzuen, baina, batzutan ekartzen de txipiroia plantxaniteko, Baita ere. eta, eguneroko Bai, zer ikusten platera- dezun merkatuan, bai, hori juten da, naiz, gero eta zuk zure pixka tokia bat ematen duzu. etortzen dut, bai. Hori da, eta zuk esan dezun bezala, gaur bakarrikan ikusi barin bagaitue, badakizuen nahieran, beste momento batean, klikatu, eta hortzen gaude. Ondo. Danak, errezkan ikusteko moduan. Aizu sardinak, Onak, bai, baina ez da, nugu adian sardina baina Ibarrako piperrakin, aproposak. Bai. Oso goxua gantxuak, Ospinetako bizitasun hori badaka, Eta gero, kasu honetan, Gernikako piperrakene, bale, oso goxua baitare. Eta guan azkena, muskulua. Hemen, jak tomatiakin, barrura. Oso goxua baitare, nik ez dakit zein hobia dan, baina gustorrezko janditu danak, bai. Bai. Zardin txikiak, ospinetako antxuak, eta nola ez, gero muskuluak. Bere tomatiakin, ze sabore, ze kombinaketa ona, ez da? Bai. Hori da, ze ondo pasa deun hastia, Bai. elkarrekin.
Azkar pasada, gainea, Azkar pasada, zema kontu kontatu Ja, ditugu. bai. Hasi isildurein, ezta? Baina, bueno, gure ikusleak gustora. Bai. Ba, plazerra izan da nerekin, Bai. niretzat zurekin lan egitea. Ni eskertzen dizuet, invitatzea Hori etortzea. da, bakizu txorienetikan pasatzen dira, ba, aukeratutako ingurutako, goi mailako sukaldariak, Bueno. hori da. Gaur Tolosaldian ibili gea, Gipuzkoan, eta datorren astean, ez dakit zein etorriko da, baina zuek adi egon, eta berriz ikusi arte, hori da. Eta zurekin beste bat arte. Gaur bigarren aldiz lana egin deula elkar, eta izango da hirugarrena, ezta? Vale, espero dugu. Hori da. Ondo Venga, izan, Sonia. bai. Aio zuei.